Hori da, ez la pregunta del millón edo. Vale, ba, nik uste dut badala, ez, bueno, edo norekin izan behar ditugun harreman sexualak definitzen duen zerbait, ez? Eta iruditzen zait askotan heterosexualitateari buruz hitz egiten dugunean agerian gelditzen dena da, ez, arau horrek nolabait bideratzen duena da harreman sexualak gizonezko edo gizonezko izendatuak izan direnak eta emakumezko izendatuak izan diren hoien artean, ez, izan behar direla. Nik esango nuke gauza gehiago daudela hor azpian, ez? Ez dela bakarrik zei izendapen pean dauden pertsona horiek, baizik eta zenbat diren, zen olako adina duten, zen olako ezaugarriak, gauza gehiago daudela, ez? Eta gainera arautzen duela arautzen du sexu harremanak norekin izan behar ditugun, baina nire ustez gaur egun bizi garen gizarte honetan oso lotuta dago familiarekin, ez? Azken finean suposatzen da familiaren funtzioetako bat dela, ez? Sexualitatea arautzea eta orduan, ba bueno, ez, harreman sexual horiek izan behar dira, ez? Gizonezko eta emakumezko baten artean eta gainera bikote izan behar dute eta gainera nolabait etorkizun bat irudikatu behar dute edo, ez? Holako zerbait esango nuke, ez dakit. Niretzat arautzen du bai, ez, sexu harremanak nolakoak izan behar duten, baina baita ere gerora, ez? Sexuen arteko eta baita sexu bereko pertson hoien arteko harremanak sexualak ez direnean ere harreman hoien nolakotasuna edo, ez? Zen nolako laguntasuna izan alduzun zure sexu bereko den pertsona batekin eta beste, ez, edo beste sexu izendatu duten edo, ez, holako zerbait. Nik esango nuke dela, ez, gauza batzuk onartuta daude eta zuk, ez, nolabait horren arabera jokatzen baldin baduzu erresago izango duzu bizitzan, ez, holako gauza bat. Ba, normalitatea, nik uste dut normalitatea dela ezabatu beharko genukeen hitza, ez? Zen askotan jotzen dugu eta gure artean ere erabiltzen dugun hitza dela eta uste dut ez gaituela inora eramaten, ez? Ez dela ezerren mesedean ezin dugula erabili. Orduan ez dakit. Uste dut hobe dugula dagoen heterogeneotasun horri heldu eta hortik antiratzen hasi eta utzi hori normaltasuna eta normalitza erabiltzeari eta hori sakarrontzira bota eta hasi beste gauza batzukin, ez? Nik uste dut ez dela seguraski normaltasuna definitzen baldin badugu eta azten bagara kalean galdetzen, jo, eredu pilo bat ezberdin izango genituzkela. Horregatik esate dut, ez, agian hobe genukela hori sakarrontzira bota eta goazen dagoen heterogeneotasun hori azpimarratzera. Eta horrek uste dut aukera gehiago emango lizkigukela. Gerora zaila da, ez? Ez dakit, ni irakaslean naiz eta batzutan esaten dut, ez? Normala, nik uste dudala baztertu beharko genuken zerbait dela, baina askotan hortik antiratzen dugu, ez? Eta normala zer dan, ba ez dakit, nik izango nuke gaur egun normaltzat jotzen dugun hori dela, ez dakit, ez? Ez dakit nola esan, ba indarrean dagoena edo agian pentsatzen duguna zabalduena dena, baina seguraski azten baldin bagara arakatzen, ez da horren asko zerean iztasun gehiago daudela, bai harremanetan, bai sexu harremanetan, bai bestelako gauzetan, ez dakit. Mi, Bilbon jaio nintzen, 70ean, eta 3 urte nitula Madrilera jo nintzen, nire ama eta nire aitarekin, Madrilera bizitzera, eta antzen egon gola, ba, holako haurtzaindegi antipatriarkalera jo nintzen, frankismoaren garaian, Franco oraindik bizirik zegoen. Egia esateko, nik gogoratzen dudana, gauza batzuk gogoratzen ditut, beste batzuk kontatu dizkiate, eta horrez, memorian, baditut nire oroitzapenak, ez? Nolakoa zan, bueno, nik uste dut ideia zentrala zela jendeari ez behartzea gauzak egitera eta jendea ez behartu ikasten, ez? Baizik eta bueno, ez dakit norberaren erritmoak errespetatu, ikasgelara sartu nahi ez bat zenuen, ez zenut
ez zen un zertan sartu behar edo ba hori oso holako badaukat holako oraitzapen polit bat dela, ba hormetara ez igotzea esan beharrean, ba denok batera igotzen ginela eta horra joeten ginen, ez, eskursioan eta hoize da nik gogoratzen dudana, ez? Gogoratzen dut hori eta gero gero Madriletik bueltan nintzela Euskal Herrira, hasieran nire aitarekin, kurrorekin bakarrik, Marisa nire amantxe gelditu zen lanean hilabete gehiago, eta arazo asko izan nitula eskolan, eskola publikora jo nintzen, eta arazo asko izan nitun, ba batez ere, ohituta geundelako ba, gauzak egitera arrazoien gatik, ez? Ba, eta orduan nona etorri eta egin hau, eta nik ez da zergatik, eta nik ezaten dudalako, eta orduan, bueno, ez zen arrazoi nahikoa, ez? Orduan, bueno, ba, hori no kontestara esala señorita ni eskola publikora naiz frankismoa gai, bueno, justo frankismoa bukatu zenean eta gazteleraz ikasi nun eta hoize, ez? Ba, holakoak ehundaka egin ditu de no kontestara la señorita eta nire gurasoek bidali ez du egin por asuntos familiares eta orduan bai bikoiztu, ez? Baina berriro bidatzi zituten eta gauza horiek. Orduan, bai ni gogoratzen dudana inpetik inpe zeukan izena eskola haurtzaindegi hori izan. Hori, bueno, ba, ez? Ba pixkat hori zure ritmora egiten zenitula gauzak eta hori, ez? Askatasun sentsazio bat, ez? Hori da. Eta gero gogoratzen dut, jo, ba, suposatzen dut dela, ez dakit, ez? Baita ere nagusitan nola ikusten duzu txikitan bizi izandakoa, baina zen nolako konversazioa genituen, ez? Eta gogoratzen dut bazegola tipo bat Inglaterrakoa zana mutil bat eta beak esaten zuen beak soldaduzka egingo zula eta guk esaten genion kenipa dios, ez? Ba, beraiek bazutela aukeratzeko eta orain esaten zula hori oso gaztea zelako, ume bat zalako, baina ez, ba gerora seguro esaitz esango zula, ez? Ba, holako gauzak, holako karo, lekua fisikokin ingoratzen dut oso handia, holako lorategi bat zeukan, ustutako piztina bat, baina ez dakit, ze ez nahi zinuiz gueltau. Madrilera bai, baina horra ez, ez? Eta bai, ningo gora, uste dut gerora, bueno, ba, ikasketa prozesu hori edo bai eman didala beste gauza batzutarako aukera edo bueno, arazoak ekarri dizkit ere zentzu batean, baina nik uste dut beste gauza batzutarako, bueno, ba, bateak ireki dizkiala, ez? Ba, bentsat jakiteko badaudela funtzionatzeko beste modu batzuk eta bai, ikasteko beste modu batzuk, adibidez. Txorrada bada, baina heldu nintzenean ona eta lehenengo mailara EGB-ko lehenengo maila, ez? Zen horretara heldu nintzen. Gomani banekien irakurtzen, baina ez nun ikasi silabaka irakurtzen, eta horrekin ere ba, komeriak, ez? Eta bueno, ba, pixka bat agian ba, etxeko giroagatik edo ni oso konten nengoen edo ziur nengoen gauza batzukin, ez? Orduan, bueno, hori erlijioa, ez? Erlijioa zertan ez nekin, orduan lehenengo egunean erlijioa erlijioko klase batean egon nintzen, zen gurasoek erabakitzuten, bueno, ba, azken pentsat probatzea, ez? Jende guztia zijoala eta karo, na, nik flipatzen, el angel de la guarda, ze hostia da hori, ez? Ba, hasieran eta hasieran egon ziren momentu batzuk oso arraroak, ez? Gogoratzen dut, ba hori, kasi nula otoitze egiten, ba hori, ez? Ba, ez dakit, ba, gu familitik urrun bizi ginean, ez dakit zer, eta ba, nire gurasoak ez dira fededunak, eta nik ez nekin ezer. Orduan, ibili nintzen horrekin adibidez urte pare bat pixka despistatuta, eta gero zan, be, nik ja honekin nahiko ja probatu dut eta ez dut nahi, ez? Baina bueno, hori bai izan zala pixka bat zeoze ezberdin, ez? Baina karo oso txikia nintzen, orduan ez dakit zer den gogoratzen dudana, zer den gerora eraiki izan dudana, eta ez... Bani hezkuntza sistemaren parte naiz edo hortxe nago, horrek ere egiazateko kontraesanak sortzen dizkit. Baina hori, ez? Nik uste dut nonbaite porrot egiten duela zerbait eta hori izaten badu da niretzat ustakit, ez, hezkuntza sistema oinarrian egon beharko lukena da jendeari, ez dakit, ez, tresnak emotea eta baliabideak eta nik ikusten dudana da hori, ez? Ba, jendeak zailtasunak dituela idazteko, zailtasunak dituela irakurtzeko eta irakurtzen duen horren inguruan hausnarketak egiteko eta zailtasun handiak ditula edo batzuk, ez guztiek, ez, baina jende aurrean hitz egiteko. Orduan, hezkuntza sisteman ez pau hori gure ganatzen, ze gure ganatzen ari gara edo ze eskaintzen ari gara, ez? Eta zentzu horretan, bueno, horrek uste dut kezkatzen dagoela. Gero bakit, ez? Ez dakit, ez? Oso eskola ezberdinak daude eta modu asko gauzak egiteko.
ez dakit, ez? Gero ere iruditzen zait hezkuntza sistemari buruz hitz egiten dugunen asko kokatzen dugula instituzio hoietan, ez? Eskola, institutoa, ez dakit zer. Zer gertatzen da jendea hortik ataratzen denean, nola joeten da? Ez dakit, ez? Iruditzen zait baita ere gaur egungo umiak denbora osoan egon behar dutela helduekin, ez dagoela, ez? Ezin dutela lehen, ez dakit, lagun batek komentatzen zian, ez? Jo, txikia ginenean, ez, eskolara jun, eta gero eskolatik etxako biden, denbora desente pasatzen zen. Eta denbora horretan, ez, askatasun eremu batzuk bat zeuden. Eta nik uste dut, gaur egungo umeek askatasun eremu gutxi dutela, nolabait beti daudela hor helduekin, horrek ez duela esan nahi, helduek ari direla justo beraiek behar duten horri kasu egiten, ez dut esaten ez, baina bueno, hola, ez, eta nik hor, bai, ikusten dudala, bai, eta gero iruditzen zait, ez dakize punturaino lehen normaltasunari buruz hitz egin duguna, ez? Ez dakit, ez? Anitza alda eskola, esan nahi dut, bai, anitza izango da, horra juten direnen pertsonei begiratzen baldin badiegu, baina eskaintzen dituen aukeretan eta, ez, hor, ez badago, ez dakit, soziologo batek esaten zuen, Burdiek esaten zuen, ez, askoz ere erresagoa egiten zaiela klase ertainekoei eskolan, ez, arrakastatxoak izatea irakasleek hitz egiten dutelako beraien gurasoek hitz egiten duten hizkuntza hori. Hori, nik uste dut, ez dugula gainditu. Osea, ez klaseari dagokionez, ez beste gauza batzuei, ez? Ba, gaur egun esan genezake jatorriari dagokionez edo portaerei, ez? Pixka bat badirudi, ez guztiok sartu behar garela, ez dakiz ze kanpana de gauz, normalak izan behar dugula eta hortikan pixka ataratzen baldin bazara alde batera edo bestela, ba edo arazoak dituzu atzeratu bazara edo bestela, ba ez dakit, ba orain modan dagoen hori, ez? Hiperaktiboa zarela, ez? Bueno, ez dakit. Orduan ez dakit, errespetu handiarekin hor lan egiten dutenei eta hor ez, umeak horra eramaten dituztenei eta guztiarekin, baina nik uste dut normaiten porrot, osea, zehose, krak bat dagoela, ezin leike izan jendeak pasatzea amalau, amasei urte, ez, hezkuntza sisteman eta ostea, gero idazteko arazoak izatea, baina hori izugarria iruditzen zait. Ba, jaio nintzenetik eta 20 urte arte Marisa eta Gurrorekin bizi izan naiz, direla nere gurasoak, ez beti bakarrik, tarteka beste pertsona batzuekin bizi izan gara eta zerbait azpimarratzekoa, ba, nik 10 urte izan arte edo igual 7 etxe ezberdinetan bizi izan ginela edo 6. Gerora beraiek 10 urte nituenean etxe bat alokatu zuten eta beraiek egun oraindik hor bizi dira. Baina, bai, hasierako zera horretan, eta esan dudan moduan, ba, Bilbon bizi izan nintzen, Algortan, gero Madrilen, gero berriz Algortan, ba, bueno, baita ere lekuz mugitu ginen. Eta, bueno, ba, gero ere, ez dakit ez, nire ama, amar nebarre bat dira, nire gurasoak oso gazteak dira, nire amak, nik jaio nintzenean, nire amak 19 urte zitu, nire aitak 20. Orduan, karo, nire amak da, amar nebarreben nagusia. Duan nire hitze ba txikienekin eta harreman asko izan dut, ez daukat nebarrarik, baina ba hori ez. Eta baita txikitan beste ume batzukin bizi izan nintzen, eta bueno, ba, bat jaio zenean hori izan ziaten, ez, ba hau da zure neba. Egia da gerora ez dugula, hola, ez nebarre behi suposatzen zaien harremana izan, baina bueno, ba txikitan tarte batzuetan bai harreman handia izan dugula. Gero gehi urte nuenean, ba, Bilbora bizitzera jo nintzen, lagun batzuekin, eta orduan ikasten ari nintzen, unibertsitatean ikasten ari nintzen, hasieran bi mutilekin jo nintzen, eta hor Bilbon bizi izan nintzen, lamanan lan egiten nuen, taberna batean, ba, beste gauza batzuk heltu banatzen, eta ez dakiz zer, eta bueno, ba, hor hasieran hiru bizi ginen, gerora mugimendu batzuk egon ziren, jende gehiago etorri izan, batzuk mugitu ziren, eta hor tartean bizi izan nintzen aurretik nire bikote izandako batekin, baina orduan etzena, ba, etzen oso esperientzia hola oso ona izan, eta bai, eta hor etapa horretan mutil askokin bizi izan nintzen. Osea, etxean beste guztiak mutila ziren. Bi, hiru momentu batean etorri zen neska bat, baina alde egin zuen. Hor egon nintzen bi urte. Gero hortik jo nintzen, Bartzelonara jo nintzen posgrado bat egitera. Eta
eta orduan naizetan ere lagun batzuk hori ez egiteko esan, ba beka bat eman behar zigutelako eta ez dakiz zer ikaskide batzuekin junintzen bizitzera, baita ere mutil asko, lau mutiletan, eta gainera jun ginen, ba, autonomara jun behar genuen ikastera, gehienok gauza bera ikastera, demografia ikasi genuen, posgrado bat egin genuen, bueno, orduan ordaindu behar ez denean, eta gauza horiek, ez? Europar zea batasunak ordaintzen zuela ia dana. Eta orduan jun ginen, San Cugat del Vallès bizitzera, ez jun San Cugat del Vallès bizitzera, oso leku aspergarria da, ez dago ezer, goratze dut behin nola, ez, jendearen atzetik juten, aber nora juten dira, zer egiten dute, ba, ez dakit, izoskiak jatera juten ziren. Oan, oso, hor izan nuen esperientzia, egia esateko, oso, nik uste dut bizikidetzan izan duen esperientziarik txarrena izan dela. Oso, ez dakit, oso ibilbide ezberdinetik gentozen, beraiek denak nik uste dut, edo gehienak gurasoen etxetik zetozela, ni ez, ni ohituta nengon lagunekin bizitzen, hoiek ez ziren ere lagunak eta gainera bizitzarekiko ere oso ez dakit, nik uste dut ikuskera desberdina genula eta hor egon nintzen 7 hilabete eta orduan aste santuko oporrak ez dakit zer eta jun aurretik edo jun eta gero sanien, bueno, ni Bartzelonara ni joa eta orduan jun nintzen, ba Bartzelonako lagun batzuekin bizitzera. Zerirela, bueno, ba, orduan nien lokalen ibiltzen nintzen, dara Bartzelonan dagoen, gaur egun ere oraindik dagoen horrelako ba, lokal bat, ez? Liburuak eta saltzen direla, eta kolektibo ezberdinak ibiltzen dira, eta bueno, ez, ba, nola gaite anarkoa, autonomoa, edo ez ni beti buelta horretan mugitu izan naiz, edo horrelako mugimendutan, eta ba, horko batzukin, beraiek bai, bikotea ziren, eta beraiekin egon nintzen bizitzen. Eta hortik bueltan nintzen ona, eta ona bueltan nintzenean, ba, hemen egon nintzen, azte pare bat, hiru azte, egia esateko ez du gogoratzen ez da nun egon nintzen. Eta orduan bueltaz, deitu ziaten Bartzelonara bueltatzeko. Eta orduan bueltan nintzen lagun hauen etxera, Txere eta Paskualen etxera, baina, bueno, ja, pixkat pentsatuz, bueno, beste norbaitekin egun behar dut bizitzea. Lusatzen ari banaiz ezan, ez? Orduan, bai, ba, Bartzelonara bueltan nintzen, eta horre egon nintzen urte betez, nik baino desente helduagoa den emakume batekin bizitzen, Helga, emakume alemandar bat, eta bueno, ba ondo, baina baita ere, bueno, ba ez dakit. Suposatzen dut nik orduan bilatzen duela Bilbon izan nuena, Bilboko azken urtean zala lagunekin bizi nintzen, eta giro asko zegoen etxean, da jendea zetorren, eta hau eta bestea, eta etxekoekin ere gauza asko egiten genitula, ez? Eta pixka bat ere etxea sentitzea, ba, guztion espazioa, eta etxe horretan nik ez nuen hori asko sentitu, ez? Asko, naiz eta biok batera jun ginen etxe horretara bizitzera, askotan sentitzen nuen gehiago zela bere espazioa nirea baino, edo, ba, hola, ez? Eta hortik jun nintzen beste hiru pertsonekin bizitzera, oza, lau pertsona bizi ginen, horietako batekin ligatzen nuen, baina, bueno, gela ezberdinetan, ez? Lau bizi ginen, lau gela genituen, eta, ba, horrela egon ginen bizitzen hiru lau urte, fijo, eta laugarren pertsona hori aldatzen zela, eta orduan, bueno, ikusita joan etorri horiek, eta baita ere etxe horretan arazo asko genituela, ze ere zan oso etxe polita, horre egon zan durruti, la kolumna, eta ez dakiz zer, eta gerra garaian, ba, terrat, teiatuan, eta zinea botatzen zuten, eta orduan, bueno, ba, eta etxea, iazateko oso, kanpotik oso etxe ederra da, ba, barrutik desastre bazan, jabearekin arazoa genitun, ez dakiz zer, bueno, polita izan zen, zen monta genituen, ba, eskailerako asanbladak, eta, bueno, nahiko kuriosoa zen, ez, eskaileran bizi zen jendilajea, eta batzuk hor flamenko zera batzukaten, besteak, bueno, ez dakiz, trapitzeatzen zuten, besteak, bueno, hola. Eta hortikan mugitu ginen beste etxe batetara bizitzera hiru. Hoien artean, ba Miguel, orduan nerekin ligatzen zuna edo nere bikotea zana eta jun ginen beste etxe horretara bizitzera hirurok, ez? Konsol, Miguel eta hirurok. Uste dut, bueno, orain Jasonerekin orain dela urte gehiago bizi naizela, baina beraiekin batera hola 4 urte bizi izan ginen, nik Konsolekin gehiago 5 urte bizi izan nintzen.
ba, bueno, momentu horretar arte, gurasoak kenduta izan zela izan nuen bizikiditzarik luzeena, ez? Miguelekin harremana uztea erabaki genuen baten batek alde egitea etxetik, ba, bueno, ba, pixkat zaila irudez zitzaigulako, nahiz eta oso laguna garen gaur egun, eh? Baina, bueno, momentu hori sautentxoa zen, ez? Eta bera jun zen, Kasala Montañara jun zen bizitzera, eta konsoleta bio geratu ginen, gero beste lagun bat etorri zen, Almut gurekin bizitzera. Eta, bueno, ba, hori gutxi gora bera hori izan zen, nire periploa, Bartzelonan bizi izan nintzen, 7 urte terdi olako, ez, denbora gehiena, konsolekin, baina aurretik ba, beste batzukin. Hortikan, bueno, ba, orduan nik lan egiten nuen, nik nintzen esan dut ez, Bartzelonara demografia ikastea, eta gero ona buelta nintzen, baina egon nintzen 3 aste edo eta deitu ziaten, ba, nik kurtso hori egin nuen tokian lan egiteko. Bekekin lanean egon nintzen urte luzetan, eta baina, bueno, ikerketa zentru batean. Gauza da hori ingitesia egiten ari nintzen, tikititakata, eta bueno, baina bukatzear eta argi zegoen, ba, orko harremanak zirela eta ikerketa zentroko harremanak zirela, eta bueno, argi zegoen, ba, hori bukatzean nik alde egin behar nuela. Orduan, bueno, beka bat eskatu nuen, postdoktorala bat, eta eman egin ziaten. Orduan, bueno, ba banekin buelta behar nintzela Euskal Herrira bizitzera. Eta la pregunta del millón es, norekin bizi? Lehenengo aitortu behar dut egon nintzela ona etorri aurretik, ez dakit hilabete negarrez, ez? Ez nekin zer nahi nun. O sea, ba, alde batetik bai aldaketa bat nahi nun, baina bestaldetik kistolako netzat Bartzelonan bizi izandako urteak oso garrantzitsuak izan dira, oso potenteak zentzu askotan eta kistolako pena ematen zian, ez? Eta orduan, ba, bueno, batzuk eta besteekin hitz egiten, da gogoratzen dut kurro nire aitarekin izandako elkarrizketa bat esaten ziala, jo, ba, etorri, ez? Lasai hartu, ze ohituta zaude lagunekin eta oso zure lagunak izan direnekin bizitzen eta hori zaila da. Orain, ez? Orduan, sorte dudanik nire amonak badauka etxe huts bat, ez? Bera bizi da portal batean eta atezainaren etxea zana erosi zuen bere garaian eta hor ez zen inor bizi, ez? Orduan utzi zidan eta hor egon nintzen 3-4 urte horrela. Denbora gehienan bakarrik, tarteka orduan nekin ligatzen zuen beste bat egon zen, baina saia zen, ze berak ez zuen mutil bat zala, hori atzute dut, berak ez zuen nirekin berak ez zeukan argi nirekin bizi nahi zuenik ala, ez. Orduan ez dakit inoiz egon zareten egoera horretan, baina bizitzea norbaitekin ez dakalazi, ez argi zurekin bizi nahi dagoen oso gauza ez erosoa da. Eta orduan, bueno, momentu batean nik esan nion, behitu, ni, bueno, bizitzaren gauzak direla eta ez direla Australiara jo nintzen, laneko kontuekin hilabete pasatzea, eta esan nion behitu, bueltatzen naizen erako, mesedez, ez egon zu, ez da zure gauzarik. Eta, bueno, ba, hola izan zen. Orduan, etapa horretatik niretzat oso azpimarratzeko gauzak da. Nik ez zaidala gustatzen bakarrik bizitzea, probatu dut eta gainera uste dut, eta ez bakarrik niri begiratuta nire esperientzia baizik eta inguruan begiratuta, bakarrik bizi garenan oso maniatiko bihurtzen garela, eta bakarrik urtetan bizi den jendeak, bueno, mania asko ditua, besteok ere, besteok, ez dakit, adinarekin edo gero eta mania gehiago ditu, baina, ba, bueno, ba, ez bakarrik, eta gero ere niretzat zan nire amonaren gainean bizitzea. Eta nire amonak eta biok bizitzaren inguruan ditugun irakurketak oso ezberdinak dira, ez daukatez ere ikusirik. Orduan, nik zerbait ikasi banun gurasoen gandik izan zen autonomiaren, edo autonomia ez besteekin loturak garrantziak edo bestekiko dituzun lotura horiek garrantzitsuak ez direlako, ze horiek hor daude eta gaur egun ere oso harreman ona du eta nik esango nuke, bueno, ba, bastante, ez dakit, maiztasun handiarekin hitz egiten dugula egoten garela ez dakit zer, baizik eta, bueno, gauzak egiterako orduan, ez, orduan, bueno, ba hori, ba, batean ere amuna etortzen zen, ez, eta hau ez dago garbi, eta ez dakit zer, eta horrekin izan nituen oso, bizipen ez dakit gaziak, ez? Ba, batean, ba, nik ez dakit zenbat urte, ba, 20 urtekin jo nintzen gurasoen etxetik, nire gurasoak bai egon zirela noizbait Bilbon kotxean, baina ez bestela, bueno, ba, ez? Eta batean ikustea, hola, ez zer da, hau.
Orduan erakenun hortikan jutea, baina bueno, orduan baita ere nere beste bilagunari zirela pentsatzen jungo zirela hortikan bizitza eta bueno, nahiko argi zegoen bagindua zela hirurak, baita ere bimutil ziren eta gainera hirurak barazki jaleak bien, ez? Behingo ez dakiz zer. Baina azkenean beraiek jun ziren bakoitzak bere bikotearekin bizitzea eta ba, ni hor geratu nintzen eta orduan hasi nintzen Donostin lanean. Ez, ni pasa ditut 11 urtetan izan naiz unibertsitateko ordezkoa eta bueno, tarte horretan ere likiko libiratua izan nintzen urte bete ez edo, gauza batzuk tarte horretan ematen dituen klaseak eta bueno, eta egoten nintzen dendan eta hori. Eta orduan hasi nintzen hemen lanean. Hemen eta Leioan, bueno, baina urte batzutan hemen gehiago. Orduan hasi nintzen erdibana bizitzen. Orduan Hernanin bizi zen tipo batekin ligatzen nun orduan tarteka bere etxan egoten nintzen eta nire Bilboko etxan. Gerora hori izan zen urte betez edo eta ja bueno edo ez hilabete batzutan eta gero ja argi zegoen hemen geratu behar nintzela. Orduan planteatu nion nire lagun horri, Pauli, ez, hil zen lagunari, ez, bai, bere etxea jutea edo ez, eta beak esan zian ez, ba, momentu horretan bera gaizo zegoen, etzun harremanarekin jarraitu nahi, ba, baita, ba, zante momentu gogorra izan zen gaizotasuna, gehi ez dakiz zer, eta joan nintzen, Donostin, nire osabaren lagunak, badauka ganbara bat. Eta hor egon nintzen, Donostin bizitzen hilabete batzuk ganbara horretan, ni bakarrik, benetan bakarrik bizitzea zait gustatzen, hori behin eta berriro frogatu duan zerbait da, eta askotan, egia da, askotan etortzen nintzela Hernanira, ez nik beti izan ditut, bueno beti, Bilbon bizi nintzenean, ako-ako, Bartzenora juna horretik, bekotxean bizi izan ziren Hernaniko lagun desente, eta handoainekoak, batera, gula bizi ginen, beraiek zazpi. Eta, bueno, ba hortik aurrera beraietako batzuekin, beraietako lagun batzekin bizi naiz gaur egun eta Albertokin, baina Jasonekin ere, ba harremana mantendu dugu. Orduan denboran zehar, ez? Eta orduan askotan beraien etxea ere joeten nintzen. Eta orduan ba hor etxe horretan mugimendu batzuk egon ziren eta ja etxe horretara bizitzera joan nintzen, Karabelera. Eta hor egon nintzen bizitzen, bota zuten, bueno, bota gintuzen arte etxe horretatik izan zela iazko gabonetan, ba, ez dakit, kalkuluekin oso txarra naiz, baina 6-7 urte. Eta hor ere, bizi izan gara, bueno, ba, ni horra bizitzera jo nintzenean, 6 pertsona bizi ginen, ume bat tartean, eta gerora mugimenduak egon dira, momentu batzutan egon gara 3, 4, momentu batean oso laburra, hilabete bat edo 2 egon ginen, hola, ez, eta, bueno, egia esateko, esan dut nik ez dudala gustoko bakarri bizitzea, argi daukat ez dudala gustoko bakarri bizitzea, argi daukat ere bueno, elkar bizitza ez dela gauza erreza, oso gauza, oso momentu polita daudela, oso momentu itxusiak daudela, momentu batzuetan tentsioak daudela eta nik uste dut, ba bueno, ba edozein elkar bizitza moduan, ez? Gauzak ez direla betirako eta pentsat nire esperientzian horrela izan dira, ez? Aldaketa asko egon dira. Ba, nik uste dut bizitzan aldatzen goazela eta gure beharrak ere ezberdinak direla, ez lehen, ba, lehen baitan erekin komentatzen zenbat bizizareta ez dakizzer, ba, ni 6 bizizan gara, ni orain 6 pertsonekin bizitzea, egia esateko nagila eman goli dake, ez, hola, ez. Nik esango nuke, hori, ez, askotan bakarrik bizitzearena, ez, automuduan planteatzen dugula eta gainera, ez, eta demografa naiz, orduan olako gauzak atarako zaizkit, ez, gainera modernitatearekin lotzen den zerbait da, ez, oso modernoa da, edo, kasunetan, postmodernoa, ez, bakarrik bizi diren horietako pertsona asko duen herrialdea, ez, Sueziari begira gaude denbora osoan. Gurean, bakarrik bizi den, oza, gehiengoa hori dira, emakume edadetuak, esango nuke, portzentaia handia alargunak direla eta ez dute erabaki horrela bizitzea. Ze irakurketa egin horren inguruan, nik uste dut gertatzen zaiguna dela elkar bizitzari begiratzen diogunean ere
askotan hori lotuta dagoela lehen heteronormalari buruz hitz egiten genuen familia ereduekin eta nolabait badirudi, ez? Bueno, badinaren arabera gauzatzuk egin behar ditugula, txikia garenean gure gurasoekin bizi eta, ez? Gurasoekin bakarrik, ez? Hor, bueno, gutxi hitz egiten digute beste esperientzia batzuei buruz, egon nik uste dut badaude, ez? Eta hola, geho, ez, baliteke gazte garaian tarte batez ba, ikastera juntzarelako edo gauza probatzen ari zarelako, ba, hori ez, ba, lagunekin bizitzea, badirudi heltzen dela adin bat non bikote batekin bizitzera jun behar duzun, edo bestela zuk bakarrik horrela aukeratu duzulako eta dirua baldin badukazu horretarako, ze, ez da errez gaur egun bakarrik bizitzea, ni nire kasuan bakarrik bizi izan naizenean izan da, ba, etxea ez nuen akordaindu behar, osea, bestela, hola, ez? Eta nik uste dut oso, ez dakit, elkar bizitza oso mugatua den eredu batei lotuta bizi garela. Orduan zer gertatzen da, ba, jendeak familia gabe gelditzen denean ikusten duela bere burua bakarrik. Hor badaude, ez ikuste ditugu batzutan ba, bakarka bizi diren, oza, edo elkartzen diren ez adineko pertsona batzuk, baina askotan dira ez aldez aurretik familia izan ez duten horiek, ez? Ez dakit, nik esango nukeen agian ikuspegi zabalago izatea elkarbizitzari lotuta, ez? Eta ikuste aukera ezberdinak egon daitezkela, ez? Eta aukera ezberdinak egon izan daitezke pertsona nagusiak elkartzea eta elkarrekin bizitzea, ez? Hori dela, bueno, ba, ez dakit, ez? Gure artean batzutan hitz egiten duguna zer egingo dugu zarrak garenean. Jo, ba, igual pentsatu beharko genuke, ez? Eta antolatuta nik badakit zenbait lekutan hori egiten ari direla, ez? Ba, gainera batzuk elkartuta, ba, zaintza kontutarako ere, mintzat gauza batzuk partekatu aldira, ez dakiz zer, ez, espazio komunak. Hori, edo baita ere, irudikatzea, bueno, beste aukera batzuk daudela, ba, bakarri bizi diren horiek agian gela batzuk alokatu aldituztela, edo, ez, oso, nik uste dut, oso lotuta dugula ere elkar bizitza adinekin, ez, badirudi bizi algarela beste batzuekin gure adinekoak baldin badira, ez dakiz zer, eta hor uste dut, esperimentaziorako tarte gutxi usten dugula. Zaila da ere, ez, azken finean, ez etxean gustora egotea oso gauza garrantzitsua da pertsonarentzat eta claro, hor probatzen ibiltzea, baina bueno, nik uste dut hori hor dagoela eta gero uste dut oso lotuta dagoela hori ere elkar bizitzarako ditugun aukerak etxe bizitzaren inguruan, ez? Dagoen politikarekin, ez? Eta hor agertzen zaigu alde batetik ba estatu honetan ez dakit zergaitik, baina ez dakoagu hori, ez dakit, nik izango da, bueno, ba, ni beti etxea lokatutan bizi izan naizelako gurasoekin ere, eta holaxe ez, baina nik erostea zerbait, zuk baino gehiago irango duena, iruitze zait, ez duela zentzu askorik, ez, eroste duzu etxe bat, eta ematen duzu ez dakit zenbat urte pagatzen, eta gaina, hori, zu biltzen zarenean hor jarraituko du, esan nahi dut. Orduan, uste dut, oso lotuta dagoela horrekin, ez, ematen du, etxe batetara zoazela bizitzera, ez dakit, 25 urtekin, bikote batekin, eta hor hilko zarela, ez, eta orduan, uste dut, bizitzan zehar, oso behar ezberdinak ditugula, bai afektiboki, bai esan nahi dut, zenbat pertsonekin bizi nahi dugun, baina baita fizikoki, ez, orain agian bizi aldugu, ascensorerik ez duen etxe batean, eta gerora, ba, euskalo, ez, eta orduan, horrek asko mugatzen duela. Asko mugatzen duela, askotan gilditzen garelako leku batean, beste batera mugitzeko arazo larria ditugulako, ez delako erreza. Orduan nik bai uste dut hori, ez dagoela, ez dakit, nik ez uste dut etxe bizitzaren kontuarekin, ez dakit, bestelako oso politika, ez dakit, oso ezberdina izan beharko lukela, eta etxe bizitza ondasun publikoa izan beharko lukela, eta denok izan beharko genukela oso argi, etxe batean gaudenean hori tarte baterako dela, ez dela gure zerbait, ez? Ematen du lanean bezala, ez? Ez dakin noren bulegoa, kontxo, hau, ez? Suposatzen da publikoa dela, ez? Tarte batez izango da bere bulegoa. Ba, nik etxeekiko uste dut horrelako ideia izango bagenu, askoz ere osasuntxoago biziko ginatekela denok, eta mugimendutako askoz ere aukera gehiago izango genukela, ez? Nik uste dut hori utzik dauden etxeak ez dakit, ez hori ez dakit, ba ez dakit zer gaz josi edo, ez? Etxe utxak, ez? Egotearen zera hori ez nukela egon beharko, ez?
Ez taki, ez, ez, gaur nik uste dut gainera hor egon bilakaerak egon direla ez, eta oso nik ez dut horretan gehiegi sakondu, baina oso bitxia da, eta gogoratzen dut arkitekto batzuk egin dutela ez, ba, behitu ikertu, ez, sukaldean nola mugitu den lekuz, eta etxeetan ez, sukaldeari zen nolako espazioa ez, usten zaion, eta horrek ez, hor gertatzen diren eginkizunekin ere lotuta dagoela, ez, ze garrantzi ematen diogun sukaldean gertatzen diren gauzei, eta nola ez, espazio zentralizatetik, ez, bueno, ba, albo batean dagoen espazio bat izatera pasatu den, edo ez tamaina, ez, karo, gu esan dut ez, azkenengo urte hauetan Karabelen bizi izan gara, kistolako sukalde puzka geneukan, 20 pertsonak abiten zirela, faltzen, bueno, ez du, baina, bai, ez, amen, ostra, ez, lenguan maitan eta torre zirela, amen txe, afaldu genuen, ez da, otokirik, ez, eta ez hori bakarrik, nik uste dut oso pentsatuta daudela etxeak, berriro ere diot, famili eredu bati begira, famili nuklear bati begira. Eta gainera famili horretan uste dut espazioak oso jerarkizatuta daudela. Esan nahi dut, ulertzen dela batzuk, beste batzuk baino espazio gehiago behar dutela, eta orduan, adibidez, gurain hiru pertsona bizi gara, hiru pertsona heldu, eta, bueno, behintzat, bakoitzak nahi dugu gure gela izan, eta, bueno, ez da ere, ez dakit, kristolako suita behar dugula, baina, bueno, armario bat jarri, liburu batzuk, hola, asko kostatu zitzaigun aurkitzea etxe bat, hiru gelekin, esate duzula, bueno, sartu alduzu armario bat, eta ohe bat, eta badaba mai bat, ez? Ez dago hola pentsatuta, ez? Dago espazioak oso jerarkizatuta daude, hitz egiten ari gara, niri burura etortzen zaidana da hori, ez? Ez famili barruko jerarkiak espazioan berre egiten ditugula. Agian izan daiteke umeek espazio gehiago behar dutela, hori norberak erabakitzen du gerora, baina hori da, ez? Ez dago adibidez zergaitik ez daude olako bloketan leku batzuk komunak direnak, ez? Labadora jartzeko eta zergaitik izan behar dugu bakoitzak bere labadora bere etxean. Hori zer da, ez? Esan nahi dut, hor badaude gauza batzuk, ez daudela batere pentsatuta, eta niretzat oso berri, eta uste dut, jabe gauaren asuntuarekin oso lotuta dagoela, ez? Gurea, hau nirea da, eta orduan hemendikan barrura ezin da inor sartuta. Eta hemendikan kanpora dagoena beste batzuena da. Orduan, jo, nik uste dut saltasuna ditugula zentzu askotan, ez? Baina etxeen diseinuan, bueno, eta hori diseinuari dagokionez. Etxe bat alokatzea zezaia den, hori beste gauza bat da. Osea, gu hiru pertsona bizi gara. Ni irakaslea naiz eta lau urtetako kontratu bat neukan etxea bilatzen ari ginen momentuan. Etxe honetan bizi den beste pertsona bat, Jasone, justo etxea bilatzen ari ginenean, bueno, ordezkapenak egiten ditu, baina azkenengo urtean lanean, eta bueno, Alberto ikasten ari da, baina laguntza kobratze ditu, beraz, diriturriak baditugula frogatzeko zera bagenuela. Txuria gara, euskalduna gara, eskerrak, osea, esan nahi dut, bestela, ez duzu etxe bat alokatzen, vamos, saltasun handia daude, eta ataratzen baldin bazara, eredu horretatik ere, nik gogoratzen dut Bartzelonan, etxe bilan ari ginenean, leku baten esan zigutela ezetz, ba ez genuelako perfila emoten, ez, diru kontuengatik, ze nomina genituen, eta gerora gure lagun bat bizitzera juntzan, baina juntzan esaten bera jungo zala, ba, bere bikotearekin bizitzera, eta gu, hiru lagun jun ginen ez, ba, ez ziguten etxe alokatu, orduan, hor ere, uste dut, ostra, gu, nik uste dut, privilegiatu batzuk garela, kakotxa artean, ez, bizi garen tokian bizi garelako mundu honetan, eta gainera, ba, etxe honetan bizi garen, bueno, ba, bentsat, ez dakit, diru iturri batzu bat ditugu, eta oso zaila da etxe bat alokatzea, ba, benetan, larria den egoera batean baldin bat zaude, ostra, eske, ez dut pentsatu nahi. Eta oso kuriosoa da, nola diskurtsoetan, nola berriz ere, ez, ostra, agertzen den, ez, beti, kanpokoekin, portaera batzuk lotzen direla, eta kanpokoa bazara eta emakumea, ja, ez dizut konta nahi, ez? Klaro, ze, ez dakize emakume brasildarrarekin enroiatu zen, eta oso txintxoa zen mutiko hori, bilakatu zen, ez dakize, hori konta digute guri olako historiak, etxea alokatzen zuazela, ni bost norbiz izan den aurreatik, ez? Orduan nik uste dut hor, saltasunak daudela ere, ez? Eta, eraberean, saltasunak daude norbaitek, ez? Benetan, bakarrik bizi nahi baldin badu, batzutan eskestakazuak erarik. Ze diru aldetik oso zaila da.
Nik uste dut lenguan lagun batekin hitz egiten ora burura etorri zitzaidana da hori, ez? Ba, nolabait uste dudala, ba adibidez, aitonak eta holakoek, ez? Bestei baino gutxiago galdetzen dizutela, ez? Suposatzen dut nik biziko banintz, ez? Nire bikotea eta nire bikote hori mutil bat izango balitz eta gainera seme alabak izango banitu, ez? Nire, ez? Egunerokotasunari buruz gehiago jakin nahiko lukela. Adibidez, nire aitona biziri dagoela oraindik ere, ez? Jakin zun Bilbora bizitzera jo nintzenen lagun batzuekin. Ez dakit, ba nire izebak esan ziolako egun batean bat toalla batzuk erosi dizkiot, inoiz aizian ezer galdetu, beraentzat ez nintzen hor bizi. Orduan, nik uste dut badagoela horrelako gauza bat gertatzen dela. Ez dut esaten garai horietan bai, apropos, ez? Baina gerora uste dut hori, ez? Ba, ez dakit, ez, ematen dula, bueno, ba, gutxiago galdetzen dute, gutxiago jakin nahi dute, edo ez dira ausartzen, bada ezpadan ez, agian kontako duzun hori ez dute gustoko. Beste batzuentzat, ba, ez dakit, ez, adibidez, ba, ez da, bueltan, orain dela, bueno, ba, orain dela urte terdi edo, hori, lagun mina hil zitzaidan, ez dakit zer, eta, ba, jo nintzen hilabete kanpora, ez? Eta bueltan nintzenean, kurro nire aita etorri zen aireportura nire bilan eta ekarri ninduen Hernanira. Eta adibidez, berak ez, esaten zuen, eta hori gehiagotan esan dit, naiz eta oso gutxitan etorri den bizitan, ez? Ba, berarentzat, ostia, oso laguntasun eremu azala eta asko gustatu edo, bai ez, batzuk gustoko, baina nik uste dut hori, ez? Seguraski, beste moduan bizi izan da, gehiago galdetuko luketela, ez, igual nire gurasoekin, bueno, nahiko harreman estua daukagu eta bai galdetzen dutela, eta beti galdetzen dute etxekoei buruz eta ez dakiz zer, baina beste batzuk, bai, ez, edo, bai, nik sensazio hori dut. Eta gero, eta daukadan beste sensazio bada, ba, noiz bilakatzen zara heldu. Ba, hori da nire buruari egiten dioan galdera bat, ez, eta iruditza zait, ez? Soziologian esaten da, ez, heldu bilakatzeko hiru pauso edo eman behar dituela pertsona dela, pues bere ez autonomoa izatea ekonomikoki edo bueno, lanen bat, o sea, enplegu den bat izatea edo diru iturriren bat izatea, alegia, ez? Ez dagoela hor besteren bat zuri diru emoten, besteren bat gurasoak ulertzen da, ez? Ez estatua baldin bada ba hori, ez? Etxe bizitza, beste etxe bizitza batetara jutea, eta hor agertzen da, hirugarren elementu bat dela, ez, ba, famili bat eratzea, edo bikote bat eratzea, edo ez, orduan, ba, dirudi ere, ez dakit, edo nik batzutan izan dut sentsazioa, ez, ba, inguruko batzuentzat, ez, berriro diot, ez dakidalan ere gurasoako sartu uste dut, ez, baina, hori gertatu arte ere, ezarela, heldua edo behintzat gauza batzutan bai, baina beste batzutan ez. Eta hori oso niretzat oso adierazgarria da, hori familiko baskariak oso gutxitan joaten naiz, baina jo, oso gutxitan lortu izan dut ordaintzea. Ez? Eta esate duzu, ba, orduan, ez? Eta aldaketa bat egon zen, nire lehengusinak, nik baino 7 urte gutxiago dituela, horrek seme alabak izan zituenean nik uste dut guztiok egin genuela hola mugimendu bat, ez? Bueno, ba, agian orain bai, ez? Ja, ez? Heldua gara, ez? Eta ez dakit, esate duzu, joe, ba, autonomia gatik edo ez dakit, ez, ba, nik lan egin dut oso gazte nintzenetik, ez dakit, ez, baina badago hor zerbait, esate duzula, bueno, ematen du, ez, ezarela, hor jarraitzen duzula, agian, ez, lanean ere, ez, gaztea zara, nu, gaztean, esaten du, nia, adin ertainekoa naiz, orain dela urtea, asko ze gazte ze hostia, ez, orduan, bai, sensazio hori dut, ez, pixka bat, bueno, ez, Bai, batez ere hori, ez? Igual gurasoak ez nituzke hor sartuko, baina beste batzuk bai. Bai, eta besteentzat, bueno, ez dakit. Bai. Zuretzat, ez, erabakitako gauza bat izan daitekena, agian besteentzat porrot baten ondorioa da, ze, ez, helburua baldin bada, edo, ez, suposatzen dena, ez, lortu behar duguna, eta soriontzu egingo gaituna baldin bada gure bikotearekin bizitzea, eta, ez,
gure balizko seme alabekin bizitzea, hortik kanpo baldin bazaude, zer da, hautatu duzun zerbait, edo besteak ez duela, ez? Ez dakit, ez horrekin, ez dakit hori den, edo zuzenean, bueno, ba, batzuei, ez diela graziatik egiten, orduan, zertako galdetuko dut, ez oso gustoko ez dudan gauza bati buruz. Ez dakit, ez daukatola erantzun zehatzik, baina bai, hori gutxiago galdetzearena bai, uste du dela zerbait, ez, nabarmena, ez? Hola. Bai, ez, badirudi, ez dakit, ez, noiz bait, berdin, hori, ez, baldin bazoaz, eta kuriosoa da, zen ni Miguelekin bizi izan nintzen urtetan, baina karo, Miguelekin, baina jende gehiagokin, eta ez dakit zer, ez, eta gainera bakoitzak gela batean, hori ere kurioso izan zela, ze, lagun batek esaten zigun, ah, baina, jo, ni pentsatzen nun, nahizen utena zela elkarrekin bizita, bueno, bai, erabaki dugu elkarrekin bizitzea, baina, bueno, bakoitzak gela bat izan, eta nahi dugunean elkarrekin egingo dugulo, eta nahi ez dugunean, ba, ez dugu elkarrekin lo egingo, eta ez dakit, no, ez, beste, ba, ez dakit, ez, ba, ni igual, hemengo jendea zetorrela Bartzelonara, jo, ba, batzutan badaukazu aspaldi ez duzun lagun batekin loitekoak eta itzeiteko, eta ez dakit, ez, ba, zera horiek, ez, baita ere hori, ez, nola, nola, batzutan galdetzen ziguten, ez, eta zatu, bueno, ez dakit, ez, zergatik suposatzen da gauza batzuk beti izan behar direla, beti naia berdina izan behar duela, ez? Eta gainera oso lotuta dagoela espazioarekin berriz, ez? Gero horrekin lotuta ere, ba hori, ez? Ba alokairua edo alokairuko kontratuak direla edo laneko kontutan, ez? Zuk zure familiko norbait gaizotzen baldin bada, segurazki, osea, aktual duzu egun bat. Nik orain, ez, Jaxone edo Alberto gaizotzen baldin badira, bueno, egia da, ni, ez, unibertsitateko irakaslea naiz, hor gauza batzu malguak dira, baina gaur egun gauza dauden moduan, ez, jarraitzen dugu, ez, bikoteak ematen dizkigula gauza batzutarako eskubideak, ez, elkarbizitzak. Eta nire ustez, ostra, eskubide horiek hor baldin badaude, ez, elkarbizitzak esan nahi dut, berdin dit, inguruan daudenak gaizotzen baldin badira, ez horiek zaintzeko aukera izan beharko genuke, ez? Hori nola pentsatzen dugu ere, ez? Hori nola berpentsatu beharko genuke, nik uste dut, ez? Jendarte moduan, edo gizarte moduan, ez? Hor, pixka bat horri buelta bat emon. Zertarako eskubideak ditugu, eta zertan oinarritzen ditugun eskubide horiek? Bikote izatean, ez? Azken finean, eta hau da, igual ba, aldatzen naiz edo banijoa beste gai batetara, ez? Baina, ez dakit, ez, eskontza homoseksualen gaian, ez, oso, zera, zerbait progre moduan aurkezten da, eta niri oso ondo iruditzen zait, nahi duenak, eskontzea, ba, eskontzea duela nahi duenarekin, ez, egia da, erritoen falta gaudela, eta beitu, ez, baina, nik uste dut gauza badala, zuk zenolako onarpena behar duzun zure harremanetarako, osea, azkenean eskontzen zarenean, ari zarena da publikoki, publiko egiten, eta, bueno, kontratu bat sinatzen pertsona batekin, azken finean kontratu bat sinatzen ari zara. Baina, gainera, ez nahi duzu, bueno, ba, besteen onarpen publikoa eta estatuaren onarpena, ez, eskontzari dagokionez, nik ez dudan azilege ikusten da, horrexegatik eskubide batzuk izatea eta beste pertsonak eskubide bat izatea. Berdin zait, sexu berekoak izan, sexu ezberdinetakoak. Orduan, karo, esan nahi dut, nik ulertzen dut aldarrikapen bat horre egotea, ba, eskubide horiek eskontzarekin lotuta daudelako. Uste dudana da, ostea, aldarrikapena izan beharko lukela beste, ba, dela, goazen, ez, eskontzaren kontratua, ba, eskubidetarako oinarria izateari kentzea, ez, eta guazen oinarri horretan beste gauza batzu jartzea. Izan daitekela elkarbizitza gauza batzutarako, izan daitekela beste zerbait, ez, baina nik uste dut hor oinarri horretan eta uste dut hori eta enormo maternitatearekin oso lotuta dagoela, hor dagoela gauza askoren gakoa, ez, familiaren instituzio horretan eta horrekin lotzen diren gauza guztiak, ez, eta nola teorikoki edo bueno, teorikoki ez, edo momentu batzutan ez, aurrerakoiak ematen dituzten gauza batzuk, edo hola, netzat, ostera, lotzen gaituzte oraindik
oraindik eredu batzuetara, ez? Asko eta hori, ez? Berrio zate dut, ez? Ora igual demografa naizelako ta horretara joeten zait burua, baina asko hitz egiten da famili berriei buruz. Ostea, egiturei begiratzen baldin badiegu, ba nik esango nuke iraganekoak esaten duguna baina asko zer etera joenak zirela eta gaur egunekoak egiturari begira heterogeneoak dira, baina netzat irudikatzen dugunean famili bat bi emakume semealabekin edo bi gizon semealabekin aztertu beharko genituzke pertsona horien harremanak nolakoak diren eta horren arabera hitz egin eta oso ondo iruditzen zait eta hori argi gera dadila, ez? Sexu bereko pertsonek ezkontzeko aukera izatea, umeak izateko aukera izatea eta ez da gizan. Baina famili egiturei dagokienez, ni zait iruditzen hori famili nuklearretik horren urrun dagoenik. Iruditzen zait, bai, iruditzen zait egiturari begiratuta eta gainea, ez? Esaten duguna baldima da, ez? Genero dikotomia horrekin apurtu nahi dugula eta haratago jun nahi dugula, ba, egiturari begiratuta oso antzeko gauza da, ez? Eta orduan iutze zait askotan badagoela hor diskurtso bat dela, ez? Gauzak asko aldatzen ari dira eta nire susmoa da ez praktika eta diskurtsoaren artean arrakala edo jauzi handia dagoela eta ez diskurtso horrek ez ote duen praktikaren aldaketa geldotzen, ez? Ze, ez? Ja, bueno, gauzak aldatu direnez, ez? Asko ez dakiz zer, ez dakiz, eta zatu zu, bueno, bai, eta gauza batzuk aldatu dira, nik hori ez dut ukatzen, ez? Gauza batzuk aldatu dira, azken urtetan, eta pertsonen arteko harremanetan gauza batzuk aldatu dira, gauza batzuk onerako, beste gauza txarre, nire uste txarrerako, baina, ez, gauza batzutan iruditzen zait berrikuntza ikusten dugula edo irudikatzen dugula leku batzutan non ez dakit nik horren besteko berrikuntza dagoenik. Osea, esan nahi dut, bai pertsona batzuen eskubideak ez ba mermatze aldera eta uste dut hori egin behar dela. Baina ez dakit fuga puntu batzuk irekin nahi baldin baditugu, ostia. Nik ez du ikusten dut asuntoa, ez? Ez du ikusten dut, ez? Niretzat, ez dakit, ez? Lehen esaten genuen azkenean norbera bere etxean gustora egotea, nik uste dut pertsonentzat gauza garrantzitsua dela, ez? Eltzea etxera eta lasai egotera, eta ez giro honean egotea, eta hola, orduan momentu batzuk oso gogorrak izan dira, oso gogorrak eta bueno, uste dut hori hor dagoen zerbait dela. Uste dut elkar bizitza lehen esan dudan moduan, ez da gauza erreza eta ez da eta momentu batzutan errezago izan daiteke batzuekin edo besteekin, baina uste dut aldakorra dela. Gaur erreza dena hemendik 6 hilabetetara izan daiteke zaila, orain dela urte bete edo ez oso bolada txarra pasanun, hori izan dudanez ez, aspaldin ere bikote izandakoa, gerora nere lagun mina izan dena urtetan, hile egin zan orain dela urte terdi edo horrela, eta justo urtarrean bere urte betetzea izaten da, ez? Eta lehenengo urte betetzea izan zenean, ez dakit, hori eta laneko gauzak ez dakit, ni oso gaizki jarri nintzen, ez? Eta etxan tentsio handia egon zen, ez? Eta nahi momentu batean, eta ulertzen dut, ez, ni oso borde nengoela, eta ez dakit zer, eta soporta ezina seguraski, ez, baina nire zatera momentu batean, ez, inguruan dituzun horiek gauza batzuei buruz argiago ez hitz egitea, baina niretzat oso gogorra izan zen, ez, eta ez dut, momentu batean hor katakran egite izula. Hori gertatu alzaizu bikoteekin, gurasoekin, baina lagunekin ere gertatzen zaizu, ez, eta baita ere, bizi ginen beste etxe batean, momentu batean ere oso tentsioa handia egon zen. Egia da, jende askokin bizitzarenean, igual tentsio puntuak gehiago izan daitezke, edo ez, bakarka beste batekin bizitzarenean ere, hor ez dago. Gaur egun emakume batekin daukat harreman bat orain dela, ez dakit urte terdi edo olako gauza bat, eta kuriosoa da ez, eta aurrekoan iraitzekin hitz egiten hori komentatzen nion ez, nola
Ba, hori ez, ni, osea, ez dakit nagusia naiz, 43 urte ditut, aspaldien naizela gurasoekin bizi, eta harreman ezberdinak izan ditut, eta hori ez, eta baten bat, ia beti gizonezkoekin, eta ba, bueno, ba, bat nik baino askoz ere gazteagoa zan, ez dakit zer, ba, horrelakoetan ere uste dut gutxitxo hitz egin zutela, baina nola konturatu nintzen Gabonetan, ez, ba, nire aitaren familiak baki, neska batekin bizi naizela, bueno, nire aitona suposatze dute zaitz, eta nik ez diote zer esan, baina, ez? Ba, lenguan izan genuen nola konversazio bat, eta bai, bazekiten, baina, ba, komentatzen izebakin, ez dakiz, eta esan jona, eta kontale izu maizak, ba, neska batekin bila, eta ez, eta, bueno, nik ere ez diote zer galdetu berora amari, baina, baita uste dut ez, lehen hitz egiten genuen horren hildora dijoala, ez dakitze punturaino den zerbait, ez, pentsatu duzuna edo, nire lagunak ere esaten zian, ez, ba, agian da, ez, berak uste duela, ba, berak ere ez dakila ze punturaino zuk hori plazaratu nahi duzunela, ez, bo, ni posposin nabil, ez, bak, berdizai, oza, bai, izait, ez, ba, beste gauza batzu, ba, plazaratu nahi duan moduan nortzuekin bizi nahi zen, ba, bai, ez dakit. Baina, bai, bada hori, ez, agian, hori, ez, pixkat ezberdina dena edo ez, aldentzen dena, ba, horren inguruko dabilen informazioa, ez, urriagoa dala ere, ez, hori, nik hori, ez dakit, hor daukadan ideia bada. Lehen aipatu dut, ez, ba, nire gurasoak oso, ni jaio nintzenean oso gazteak ziren, 19 eta 20 urte zuten, eta gainera, beraiek esan da, 12 urte bete nituenean, edo esan ziaten, jo, Marta, eske, kusuri adinarekin elkarrekin ibiltzen hasi ginen, ez? Eta, karo, ez, nire aitak noizbait aipatu duen moduan, zaila da aurkitzea, ez, horren harreman luzea, ez, eta horren harreman sexual luzea izan duten bi pertsona, ez, eta egun elkarrekin bizi dira, baina bai egia da, bueno, bizitzaren momentu batzutan, nik esango nuke gehiago ni aspaldi beraiekin bizi ez naizela, baina uste dut ez, aldatu direla gauzak ere, baina bueno, momentu batzutan bai izan dutela beste pertsona batzuekin harremanak, eta nik horietako batzuk bai ezagutu ditut, eta bueno, badakit ere hori momentu batzuetan izan dela gatazka iturburu ere beraien artean, ez? Baina bueno, beste momentu batzuetan, eta bentzat ni oso pozik nago, hola, ez? Ba, 14-15 urte nuenean, egun batean, badakizu, ez, bataratzen zara, eta poteak hartze dituzu, eta zure amak ditu, eta 15 urte, eta ataratzen da ere, eta batzutan, kointzitzen duzu, eta gainera gu euskaltegira jo ginen elkarrekin, maiz eta biok, eta ez dakiz, eta, bueno, ez, eta badituzu, ezagun komunak, eta behin horrari izan, maiza, ez dakit norekin morreatzen, eta baten batek esan zion, Marta dagoela, ez dakiz, ez. Eta horrengo egunen izan genuen nolako konversazio bat, eta esan zian, berak ez zuela, osea, ez zuela, edo, bai, ez ziola ezer egiteari utzi nahi, ni aurrean nengoelako, eta zentzu horretan, bueno, ni eskertzen diot, ez, iruitze zaidalako izan dela, nerekiko, konfidantza jarrera izan dutena, ez, eta gauzak diren modukoak azaltzearena eta izkutaketan ez ibiltzearena, ez, edo hori, ez, jendeak esaten galdetzen duen, eta zuk, ez, hasi zinean norbaitekin enroiatzen eta nora juten zinean, eta nik egia esateko, beste guztiok bezala ez dakit seitxokotara, eta gero nire ohera, ze, karo, hori, nire etxetik pasatu dira nire izaga osaba guztiekin bere lagun, maitale eta bestelakoekin, orduan, karo, ez, nik ere, ez? Eta gogoratzen dut horrela, ez, hasi nintzenean, mutil batekin gehiagotan geratzen edo gehiagotan etorri zela etxea, orduan, nik bizi ginen etxean, nire gela eta gurasoena zegoen oso gertu, orduan, bai, izan ziaten, nahi baldin manun gela zaldatzea, ez, gustorago edo lasaiago egoteko, eta bai, oea, beste gelan ere gauz asko egiten ditu, noia mugitu nun gelaz, eta hori izan zen, ez? Baina, bueno, zentzu horretan, bai izan dela, eta zentzu horretan ere nik uste dut horregatik nik daukadala gurasoekin konfidantza, nire, nahiz eta nire, ez dakit, bikote edo lige edo ez dakit zer, edo ze kontatzeko, ez? Eta, lenguan ez dakit ze kontatzen, baita ere, ez, familiko ez dakit zerra aipatzen, eta
ba, konturatu nintzen, ba, norbaitekin ligatu dudanean, ba, baita ere nik izan ditut harremanak pertsona batekin baino gehiagokin batera, eta olakoak gertatu direnean ere, ba, nire gurasoei jakin dutela. Baina seguraski nik jakin ditudalako beraien gauzak, eta orduan badaukagu olakoetaz hitz egiteko konfidantza. Eta gero uste dut hortik kanpo, ba, batzutan ez informazio hori eteten dela, ez dakit den beraiek horrela erabakitzen dutelako, edo beste kasu batzutan beste ikaz dutelako galdetzen, ia, ez da, ez, eta duan, bueno, pues, hor gelditzen da asuntoa. Bai, nire gurasoen harremana beraien arteko aldatu da denborarekin. Nire harremana nire gurasoekiko ere aldatu den moduan, ez? Eta bai, eta nik uste dut momentu batzutan gauza batzuk oso bai, oso hola zeudela eta gerora beste harreman eredura jo dutela. Bai. Ez dakit den kontzienteki hartutako erabaki bat edo ez, horretaz ez dugu hitz egin edo ez dugu horren beste hitz egin. Baina bai, edo bestela, harreman batzu baldin badituzte, ez dudala esaten ezetz, ba, orain ez da mai gainean dagoen gai bat, ez? Beste garai batzuetan, bai. Ez denbora osoan zegoela hor, baina, bueno, pues, ba, bai, osea, batzenekila, osea, nik banekin, orduan, nik baldin banekin argi dago beraiek bazekitela, ez? Orduan, ba, hor bai egon dela bilakaera bat, ez? Eta, bai, bai, eta ez dakit, ez? Uste dut gauza gehiagotan, ez? Uste dut igual baita ere adinarekin gauza batzuk ezberdin ikuste ditu, edo ez dakit, ez dakit zer izan den zegi esateko horretaz ez dugu, horretan nola ez dugu asko sakondu, ez? Baina bai, aldatu egin da, bai. Ez dakit, nik gero beste gauza bat ikusten dudana nere buruaren gan, ez? Daudela ere, ez, hitz egiten dugu horren normatiboak diren edo ez diren eredutaz edo ez, edo agian pertsona batekin baino gehiagokin harremanak izatea ala ez, eta niretzat ere hori oso aldagarria izan den gauza bada. Eta ez da guadinarekin lotuta da. Momentu batzutan oso lasai bizi izan dudan zerbait izan dela, beste alde batean egon naizenean momentu batzutan oso lasai bizi izan dut, nik norbaitekin ibili eta pertsona horrek beste batzuekin harremanak izan, eta beste momentu batzutan ezin izan dut aguantau. Eta orduan, iruditzen zait hor ere, ez, gauzak ez direla hola dira eta betiko hola dira eta beti biziko ditut hola, baizik eta bizipenak ere aldatzen doazela, eta ez beti zentzu berean, ez beti ireketasunetik itxi zerara, ez da kontrakoa, ez, orduan, jo, ba, nik azken finean uste dut nire buruarekin saiatzen naizena edo da, bueno, ba, aldeen erosoen egoten, osea, ez dakit, eta bilatzea eroso egoteko modu bat, ba, momentu horretan bizi ditu, gauzak nola bizi dituzun ere onartuz, osea, gauza batzuk, segurazki, beste modu batean bizitzea nahiago zenukela, eta ez teorikoki gauzatzuk oso argi dituzula, eta momentu batzutan lasai, modu lasaian bizi izan dituzula, baina beste momentu batzutan, ba ez, eta niri momentu batean, edo bizipen konkretu batean asko kostatu zitzaidan hori onartzea, eta uste dut nire kalterako izan zala, ze, bueno, ez, aguantatu nun egoera batean, non ez duen egon nahi, denbora gehiegi. Ez, orduan hori, ere, pixka bat ideia hori, ez, gauzak ez direla, edo, ez, txuri beltz edo hau da ona txarra eta beti horrela, ez? Baizik eta unean, unekoa ere aztertu behar dugula, ez? Harreman, sexu harremanak ditugunekiko eta besteekiko ere, ez lagunekin ere harremanako oso aldakorrak dira, eta momentu batzutan zaude oso ondo eta beste momentu batzutan ez, momentu batzutan distantzia behar duzu, hori agian.